Gaur, martxoak 8 emakume handi bat izango dugu gure saioan. Aitziber Garmendia aktorea. Txak! Zinea, antzerkia, telebista, Aitziber Garmendia ezin da geldirik egon. Eta gaurko egunean, tarte bat egin du nirekin kozinatzera etortzeko. Sukaldean ondo moldatzen ez den arren, erronkak gustoko ditu. Eta gaur, sardina koka bat prestatuko dugu elkarrekin. Programan zehar, Kortezubiko ardibeltza jatetxera joango gara. 6 platerez osatutako dastatzen menua eskaintzen dute galderrek eta uxuek. Horietako bat egingo digute gaur. Sardina ketua, idiazabal estalkia eta aguakate musa, mango eta batata gaietekin. Ondoren, artisagokindegi ekologiko bat bisitatuko dugu. Zeberion dago eta artesa du izena. Baserriko ogia era tradizionalean oreamarekin eta gehigarririk gabe egiten dute txuferrek eta Javi. Beraiek eraikitako egurrezko labean gainera. Fokatxia berezi bat egingo digute beraien ikutuarek. Ez dakit gaurkoan zer kontatuko digun Aitziberrek, baina ondo pasatuko dugu segur. Kaixo lagunak eta zorionak bai zuri eta bai emakume guztioi. Gaur egun berezia zuentzako. Bai, martxoa 8. Oso ondo. Bueno, zemu, sukaldian bakit nahiko abila zinen azkenengoan boloban eharren genuen elkarrekin, Eske, oso ez da zein dezun. Behin ekarri ninduzun, ikusi nola moldatzen naizen da berriz, ba, venga. Ni oso atrebitua naiz, Bueno, bakit oso ondo pasako deula hori bai, eta aldi berian ingo dugu opiltxo bat, eskali bada, da sardinakin gainean, da binagreta eta guzti. Ados? Saiatuko naiz. Adi lagunak, saio bikaina datorreta. Beno, lagunak, eta Aitziber, garatuko izun dundi noa ibiliko gehan, bale? Azteko eta behin hemen, ogila egin behar dugu, opiltxua egin behar dugu. Orduan, orea prestatu behar dugu, eta hemen dekau irina, harto irina gogorra, geho dakau hemen semola irina, semola ere bai gogorra, eta hemen dakauna agatza eta legamia. Urakin nahaztuko ditugu, eta nola ez dakau masadora, ingo dugu autolisis bat. Hori nola da? Dana elkartu, nahaztu agargan, eta utziko dugu beha hidratatzen. Orduan, bere garillak eta hartuko beha hidratazioa, eta ordu erdi pasata geho, ja, amasatuko dugu, utziko dugu beste reposo bat, eta geho ja opiltxoak ingo ditugu, eta labian bukatuko ditugu, bale? Sencillo. Erraz, esan da erraz, esan ikustea, Bueno, gero beste alde batetik, ingo duguna eskali bada, gizue plater katalainari oso berziana, eta ingo ditugu bai piperrak, tipulina, alberginia eta baratzuia, labian erre. Eta gero ingo duguna hemen berezitasun bat, gero baratzuia hau erreta da honean, ingo duguna da, ja hartu, mamila, eta ingo dugu pixkat nahaztu olioakin eta ospinakin. Eta gero ingo dituguna da, barazkoiak erreta daudena, ospin baratzuri olio hortatikan pasako ditugu tostan gainean jartzeko, bale? Eta gero hori aberazteko, hemen ingo dugu vinagretatxo bat, aliño bat, oliba alkaparrekin, eta baitare antxoak. Dara ingo dugu txiki-txiki, boltxo batian jarri, ospin pixka bota, olio pixka eta gatza igual ez du biharko, ze antxoak bere gatza emango dio, eta hori gero eskalidan gainetikan botako dugu. Baitare mendakau, tipula prejitua, eta sardinak baita. Sardina ingo duguna da, jaia tosta prestatuta daukaunean, lomito katako izkilou, gainean jarriko ditugu, eta ingo dugu 2 minutuan labian bukatu historia, bale? Vale. Bueno, ongi? Zegoixoa. Zegoixoa. Bueno, gauza jarriko izutiten behitu. Nikin biharretena bai autolisia martxan jarri, eta barazki haue laben sartu. Eskerra autolisia. Ikusiko zuze erresa da. Autolisia ez, autolisia ez. Daun gauzeik erresa da, beak iteu. Autolisi, beak iteuna da. Jarrin behar da iten. Jarrin behar da iten. Bueno, kontatu iguzu, zerrekin zabiltza azken aldin eskuartian, hainbeste gauzekan ibiltzezea? Bai, oin antzerkian, aurten antzerkie batez ere, eta bantxe estrenatu dugu, bueno, bantxen, dela hilabete pare bat, sex berdinak, antzezela morria. Bai, guztua. Telmokin, Zumaiarrakin, ez da? Apatelmo. Apatelmo. Ze, eta ze kontatezu bertan, ze ikusiko dugu antzela ontan. Bueno, lan egin behar dugu, eskuke guretzota ez. Bale, zein guet. Hau txiki-txiki iten jun, bale? Zu binagreta iten jungo zea,
hartu azeitunak, bai lasai, laban hartu eta txiki-txikin da berta botatzen, bale? Kutxillo txikikin, ez? Kutxillo hobeta moldatze zeanakin. Bai. Bale? Bueno, kontatu bertan, ze topatuko dugu? Topatuko ditugu tabu pila bat. Batez ere sexua. Gaina ezberdinak, hitzak beak izateko, ez da? Hitzak beak izaten duen bezala, baina sexu ezberdina edo ezberdinak dien pertsonen kasuan. Adibidez, Telmo bezalako pertsona baten kasuan. Claro, ja tabua bali bada gure artean, no? Osa, beak kontatu, beak idatzitako historia da. Bai, beak eta Kepa Errastik idatzi dute, eta, bueno, irutzeit gaina oso ausarta Telmoren aldetik hori dana kontatu nahi izatea, eta hortaz hitzein nahi izatea. Ondo, eta orduan, bai, esaten duen bezala, sexua ja, gutzako tabua da, eta ez gaitasuna dakaen pertsonantzako, guandik eta gehiago, ez da? Bai, asko hitz egiten da, hortaz, adibidez, Telmoren personajeak paralisi zerebrala daukala esaten da, gorun paralisia, baina nire personajeak beste paralisi pila bat ditu baita ere. Sexua baldintzatzen duna ez da bakarrik paralisi fisiko bat, zema bildur, zema komplejo, zema gauza ditugu, igual sexuan disfrutatzen uzten ez digutenak, ez? Orduan, hortaz ere hitz egiten da. Nola egiten dezu antzeslan hori, nola pasatzea bertan? Horreneko aldi da, sexua zitzeiten detena, azeitunak txikitzen nahi netzen. Situazio berri da netzako, Joseba. Vale. Lasai hartu. Itzeiten dugu, inungo bildurri gabe. Nik uste testua daukan gauzaik onena dela gardentasun hori, ez? Eta gaia lantzea, bere gordin guztitik, ze askotan Telmok esaten dugu, nere bildurrak die, hau, nik esatez, nereak dia, beste hau. Orduan, lan prozesu ere izan da oso sortzailea, bakoitzak hitzein behar izan du bere bildurren, da bere zalantzan inguruan. Eta adibidez, zer ezberdintasun daude Zurian eta Telmonan, adibidez? Bere kasuan, klaro, fizikoki erabat dependientea da pertsona bada. Orduan, bere kasuan, nola eta nundik bizi sexua, ez? Berdintasun bat egon dadin, bere sexukidearekin. Eta nire kasuan, deno ditugu bezala, nik nire bildurrak eta nire komplejoak baditut, badirudi gaina emakume hoi 1000 aldiz gehiago zigortzen zaigula zartze kontu hori, ez? Zenbat ari zentzun dugu, emakumeak 35 urtetik aurrea maldan bera doaz, gizonezkoak ez, berroiti aurrea asko zera kargarriago. Eta gego beto. Eta esate dezu. Kopetako hile guztiak bizkarra egesti zaizkiu, eta asko guapo gelditzea. Ez dakit ekuazio izenek asma duzun, baina... Nik gertatu izaitena da. Horti dihozte baita ere, gure bildurrak, komentariak beti humoretik, Osea, ezberdinak da humorea, humore oso bizia gaina, eta Telmok daukan humore beltzorrekin, zesanik ez. Bueno, eta Itziber, nun ikusiko zaituztegu uda hontan, uda berri hontan, osaioak bendikan gutxira baldakazue? Bira, gaur martxoak 8, urrena daukagu martxoak 11, Arzeniegan, martxoak 13 egongo gea beran, urrengo asteburuan 18an, ostirala, oinatin gea. Bueno, danak ez dazkit, baino... Eta nun ikusi behar dugu bestela gogoratzeko berriro? Instagram daukezuenok, nire... Gure perfilian. Nire perfilian, dago, histori destakatuetan, sex berdinak 2022 jarrita, eta hortxe fetxa guztiak. Bikain. Bueno, eta zenbat, hain dituzue ja, o nola dijoa, ze feedback, ze sentitu ezue jendiak, ze zateun? Jendea pilo bat unkitzen da. Osea, pentsatzen genuen izango zala, barre eragin eta pixka bat pentsatu arazi, baina igual ez hainbeste, eta jendea hartortze zaigu. Neharra arazi asko indezu orduan. Benetan unkituta, eta eskerrak emanez gai horren inguruan itziteagatik, eta gauza pilo bat lehenengo aldiz pentsatu arazi dizkiogula esanez. Orduan, hori... Interesgarria oso, Eta adibidez, ze publiko jendentzako da, osea, edade guztintzako da, edo gehien bat helduentzako, edo... Denentzako, egia da 16 urtetik gora gomendatuko nukelanik, ze... gaia bera, sexua ulertzeko edozein adin izaliteke berez, baina gaiaren tonoa eta humore beltzori ulertzeko, 16 urtetik aurrea bintzet izan beharko luke. Hobeto. Bikain, zen muzuaz hori? Listo. Oso ondo. Ondo indet? Oso ondo, ezin berta bota, eta guain beltzakin, guain diketa boet ingo zu beltza, eta gero alkaparrak baita. Hori bai, alkaparrai ingo josuna da txortenak endu, bale? Bale. Txortenak gorra ukitzen du, eta bakarrikan mamillakin ingo du, bale? Bale, perfecto. Eta, hortaz aparte, basado diltzare bai antzeslan gehiokin, ez da? Bai, Losersekin nabil. Losersekin, hori da. Plazala eta bio gabiltza, eta
Eta ustez ja, laster, emanaldi gutxi gelditzen dira, laster bukatzea ja horrekin. Eta hori adibidez, emanaldi gutxi gelditzen dira zen esan, emanaldi berdina ematen dezueleko guztietan, edo birmoldatu inten dezue? Bueno, juten gea, funtzio bakoitzak bere gira dauke. Gira guztiak ez da gira bukatzen nahi dela, nahi Bai, oida. Eta zenba demora zuazte ja lurse horrekin? Ni honitzen ikusten, honitzen ikusten. Bai. Ba, eske, uste, 2019an estrenau genula. Zumaian izan ginen. Bai, honitzen bertan. Bai, Natalikin, hor. Bakarrik gana inbeste musukokin da danak izidan, bai, igual ez iguruzun ezagutuko. Batelmo antzeon ikusten baita, eta temorkin egon ginen. Bai, 2019 uste estrenatu genula, gero pandemia batek errako zigun hortxe erdian, gira bertan bera utzi barri izan genuen, eta pandemia ondoren, konfinamentu ondoren, hasi ginen berriz emanaldik eskaintzen girakoak. Bueno, eta zertaz dihua emanaldi hau? Beira, Losers da, izenak beak esaten du bezala, izenak beak inglesez esaten du bezala, galtzaile batzun historia da. Galtzaile, gaur egungo gizartean prismatik behirauta, ez? Dia bi pertsona, eta 15 urte bitartekok, etxe propiorik ez dutenak, alkilerra bizideanak, seme alabaik ez dutenak, lanpostu la finkorik ez dutenak, eta ordu hitz egiten dugu horren inguruan. Loser izatea zerran, humoretik, beti noski, eta loser izate horrek ze alde onditun. Ze loser balimazia indeik ezun bideo bakarra gorantzukoa da. Winner izatea askotan. Vale, winner berakaia. Aspergarri da. Ulertu ja. Ona. Bueno, Aitziber, hemen itzein da itzein, da bagoaz aurreraka. Balazkik labian dazkau, autolizia betu, ja, gero aurrenengo buelta eman diote. Ikusi, matu ja, masa egiten nahi dela. Ikustezu? Ostra. Eta ez diazu ikusi nahi amasatzen, Nahaztu, eta guain iten deuna da, noiz behinka plegetxo bat eman, hola, eta ikusiko zu, gero, bi buelta emango izkiot, eta minutu batean amasatuta gongoa. Hemen utziko dugu bitartian, eta esan bezala, bitartian jungo gea, ardibeltza jatetxera, eta han prestatu dugu beste plater goxo bat, eta guazen ikustea, beste gabe. Bena da, sardinaketua, idazabel estalkia, eta aguakate musa, mangoa, eta boniato gaietak. Platerren osagaiak urrengoa dira, sardinaketua, mangoa, testuratan, idazabelaga egiten dugun estalkia, boniato gaietak eta boniato kurruskaria, apaintzeko, errefautxoa, tomate txerriak eta brote ekologikoak erabiltzen ditugu, eta amaitzeko, aguakate musa egiteko erabiltzen ditugu arrainkolak, olioa, gatza, agarra-agarra, ospin zuria, limoi zukua eta aguakatea. Basiko gara aguakatea ontzian sartzen. Nik 26 urte ditut, eta hasi nintzen ostalaritzaren munduan, gitxi gora bera, 17 urterekin edo. Ean bizi naiz, eta bertan dago hotel bat, Ermintxo. Eta bertan hasi nintzen uda batean lanean, eta gero praktikak egiten Andramarin Galdakanon, gero pastelgintza egin nuen bebai, eta boroara joan nintzen praktikak egiten, gero han kontratatu doztien, egon nintzen pare bat urte, eta gero handik garenan egon naiz bebai ekstra moduan, eta ja, hemen amaitu neban. Orain uraiak modugu agarra-agarrarekin. Oin momentuan dekogun menuan ikusgarriena dela postrea. Hauin dekogu panakota bat, amengo behien esnekiekin egiten dugun jogurrezko panakota bat, eta laguntzen dugu zanahoriasko bizkotxo bategaz, zitrikoakaz eta naranjasko granizau bategaz. Oin irekitzen dagoela, kanporateako dut, eta sartuko dotzaguz arrainkolak edo gelatinak. Ondo nastu. Aguakatearen nastera botako dugu, eta turmisarekin ondo nastu. Eta moldeak beteko ditugu, gero naste hotzitu eta gogor dagoela ateratzeko. Behin plateraren elementu guztiak eginda ditugunean, plateratzeko momentua da. Hasteko batata gaietatxo jarriko dugu fondoan. Jarraian, aguakate musa eminiko dugu. Orain gainean, idiazabal estalkian jarriko dugu. Sardinaketua eminiko dugu gainean. Eta plateraren apainketak jartzen hasiko gara. Platerarekin amaitzeko kokatuko ditugu gure batatasko arditxoak. Bueno, Joseba, eskerrik asko gure etxera etortzearren, hau izen da gure gaurko proposamena, espero dugu gustau izena, eta hementxe egongo gara Kortezubin ardibeltza nahi dozuen arte. Eskerrik asko. Agur.
Hau pagalder eta hau pausue, zezu kalde gorenekua, Ze gauza txukuna. Nahi dejun ja. Ba, eta zen berrilla, guantxe, inoiz ez nuen entzun, zapete izatu, hau 2000 hau 2000 aurtengoa, oso ona. Bueno, bezarka hondi bat, eurra eman eta arrakasta asko. Gurian jarraituko dugu, eskerrik asko. Bueno, Aitziber, nola zoaz hor txikitu eta txikitu? Ba, mentxe, galderrak eta usuek pintxe da behar balin badu. Hemen da gazue, pintxe mundiala. Lan asko ez ingo, baina posa jarriko, posa tope. Ze ambiente hon zukalden. Hori berri zatea, oso garrantzitsua da. Bueno, eta hemen, akutziko izuen nik orea nola dakaten, ja, hidratatzen, da behitu, ja, hasi da bere itxura hartzen, pixka fermentatu dit, irin pixka botatuko jot, eta lanian hasiko naiz behakin, bale? Eta ze baite zuen beste parren, ez ze hain ondo moldatzen zukaldian, oze? Ez? Zeatikan? Ba, bueno, gutxi jartzen naizelako, iregia da, nik usteet gehi xeo praktikatuko banu, ba, ikasiko nokela. Oi, seguro. Dana bezala da bizitzan hau, Bai. Jende ez nik ez dakite zer zukaldean jaro, ez baik ez errein nola jakingo. Bai, egia, bai. Eta jende batzuk, ni traketza, jende haiteu, nire jo eta riku hain, bai. Bai, nik normalen hori lasai Ni normalen hori jendet, bildu. Bildu. Hori egin inbiarda, hori egila da. Bueno, baina, bueno, zozen prestatuko zu, ez dakite ongoan, errezeten bat hor, gonbiatu berezi bat etxiak hartzunian hor, ez dakit ze prestatzen dezu egun hortan. A ber, Tren. Bai, prestatzen dut, nahi, claro, ez zait gustatzen edo, ez zait denbora asko hartzen sukaldatzeko, baina gehiagia da gustatzen zaitela ondo jatea eta ondo zaintzea. Nik netzako prestatzen detenen, eukitzen ditut beti sotaka gai horrei, betiko zeak. Berdura pixkat, kinoa eta berdura beti prestatuta eukitzen dut, eta gero horri nazten diot, edo arraie, edo aragie. Apainatua, zeraintza, apainatua. Bai, eta norbait itortzen danen, eta esan ez, badakin ere etxea ez datorrela oso ondo jatea. Ondo pasatzea. Ondo pasatzea. Vale. Baina ukiko zu errezetan bat, esatezula, ez dakit. Ba, hau egetortzen dianean, oli askoa sartze patatakin labea, o ez dakit zein datorren ian, arrai bat reboxatu erraitet. Arraie ondo ateatzen zait, oi askoa labean bai, baina horrek ez dakeolak beste munduko komplikazioek, eta geho, bueno, probatzen daula hasten nahi zenen, arrozen bat, edo berenjena zea reienoak, eolako zerbait diferenti xegoa, baino. Ikusi zuze, masain deun, behitu, eta ez detia masatu, eta hoia dago, listo. Ingo deuna da guain, 4 o 5 pusketetan, utziko dugu reposatzen, eta gero ja azkenengo momentuan ingoitugu lusatu, eta labian sartu, bale? Bai, eske beti, a ber, Gio jendia uste gure guk ez, guk etxian ez, gio hauten de egundoko gauzak iten, guk etxian bai azkenien jaten deuna da, zuek etxian jate zuena bezala, Bueno, ez dut uste. Bai, ala izatea. Afaltzeko Kasa herrero kutxio palo izatea, ba. Eta git petxuga vuelta eta patatakin. Bale. O igual, baina batzuk eta baitaren patatakin. Baina, zure petxuga buelta ez izango, nire buelta bezalako, seguro. A ber, bueno, genia etxian gehienetan Natali zukaldatzeu, Natali zukaldatzeu. Esate unik iten detenian, goxu iten detela, baina dana narratzo usten detela. Oire izango. Azkarrian ibiltzen naiz da bakizu. Hau, listo. Ondo zoaz, Bai. Vale. Honea pasakoet. Bai. Eta berdinein, alkaparrakin, baina esan dizutena, kendu txortena, bale? Vale. Bueno, eta antzeslanekin jarraitzen, bat badakazu, bire bait, esaten dian noi 2 sin 3, banego hemen. Zenbat antzeslanekin, badakit Madrilia basoa zela ere bai, ezta? Bai, erlauntzarekin. Bueno, Madrilia enjambrerekin jungo gea. Bai, enjambrerekin. Komelik. Euskarazta egiten dut biloko benda. Vale. Bai, hilabete osoa egongo gea, bueno, maiatzen 4etik, 29 egongo gea, Gran Biako antzoki baten, Pequeño Teatro Gran Vía, o sea que han euskaldunik balima dabil, etorri gailean, favorez, kriston pozen amo dituta. Bueno, hausia, ikusi zure, boldatxoa ja prestaz jaula. Vale, txortenak endu eta berdinain, txikitu, olibak bezala, vale? Bueno, eta hoi gutxi balin bada, basaudere bai aurten 2 pelikula estrenatzeko... Bai. Zintzuk izango dira? Eta badakizu noiz estrenatuko dian? Ez dakit noiz estrenatuko dian, badakit aurtengo diela, baina ez dakit haietako bat, Mantikora izena duna, Carlos Bermut zuzendariana, eta, bueno, genero dramatikoa da, normalean komikoa ikia oitutan hau, baina genero dramatikoa da, eta egia esan asko disfrutatu. Ze papela dakazu bertan? Enpresagateko jefa, pertsonajea. Bai, txikia da, pertsonaje txikia da, bueno, nire txikien. Ez da bola pertsonaje ondie, baina asko disfrutatuet, Carlos Bermut bazan zuzendari bai asko gustatzen zitzaidana, eta desiatzen egon behak ilan eiteko. Orduan,
gozada izan da. Eta bestea, bai, udan estrenatuko dala esan diatela, Como Dios manda izena du. Como Dios manda. Bai, eta hori da Paz Jimenezek zuzendutako bere opera prima da, lehenengo pelikula, eta hori bai komedia badala. Vale. Eta, adibidez bioietan, zenetan gozatu ezu gehiago, zein izan da Lucia, nun grabatu dituzu, kontau pixkat. Bata, Mantikora rodatu dugu Madrilen, eta hor asko gozatu dut, zuzendariagatik, lantaldeagatik, sekulako aktoreak izan ditu dalako ondoan, eta generoa ere, hain genero dramatikoa, nire personajea ez da bereziki dramatikoa, baina, generoak biak ia emate zaitu beste tonu batea. Eta hori, pilo bat disfrutatuet, normalean eiken ez deten zerbait dalako. Eta bestea, komedian, eske hori da, komedian etzako da, etxean sentitzea, gustora sentitu naiz oso. Protagonista Leo Harlem da, komedia hortakoa, eta egia esan gogo ondien okan berekin lan aiteko, kriston parreak gota ditugu. Kristo nahi izan behar du, ez da, olako profesionalak inibili, eta gero ze naturala dan jendiare bai, eta ikusi gertutik ezautu pertsona, no? Eta pilo bat eskertzen da pertsona hori natural ikusten dezunen, eta lankide hona dela deskubritzen dezunen. Ze ona. Bai, azkenian hori ikusten eta ondo haidianak emateu lankide honak izan behar dira, lankide honak ez basea, azkenian bakarri bukatzezu, eta... Bai. Eta ez dira gauza xamurrak izaten, ez da? Bai, hoi egia da. Bueno, goaz hemen, zemuzua zorrekin. Ondo. Oso ondo, ez da? Enekin nolakoa zen, jate aldizu alkaparrak. alkaparra bat barrutio enekin nolakoa Bai, zela. neko pepita bezala eukitzitu, eta gero kris txiki bate badaka, hor, probatu nabazu, goxok izaten dira, hori, hola... aperitiboan da jateko, beti oliba jan berren, bixigarriak dira. Aperitibako honak die? Bai, aperitibako dana bali, jo. Bai, egia da. Ez alda, gozi egitzeko pixkat, ez da? Hau bermut batekin zen du. Bai, Bueno, eta hori guain bermuta esatezuna, eta holako grabaketetan da, nola pasatzen zuen, geho momentu libriak eta asko kitzitu zuen, ojute zean ian buru belarri honbertzea lan ian da denboa gutxi. Bueno, honeka daukena da, azkenean aktore lan aitea bakarrik zuatzela, esan nahi dut. Nahi esatez jatena, alako ordutan bihargo izan etorri, eta jazta. Baina arte hoitu naiz, karo, batipat azken temporada hontan, barre librean, ni gidoiak idazten, zuzentzen, interpretatzen, orduan... Kriston lanak, ez da? Karo, zan lankarga hundie zentzu hortan. Eta kasu hontan izan da, aktore lana hain beharreko hain, eta jazta. Eta etxea eta guztua. Bai. Orduan hori errexago iruditzen zait askotan, ez da hain pertsonala, eta ez ez zure aldetik dauna hainbeste igual desarrollatzen, baina, beste alde hon pila baditu. Bikain, eta adibidez, hor ditibiltzen zenean, zen nahi duzu, komedia, drama, ozer gintzea guztuago? Ni erosogo sentitzen naiz beti komedian, hori egia da. Drama asko disfrutatzen dut baita ere, gutxiago iten duten zerbait dalako, eta... Eta itezunian puntual dalako, ez da? Bai, eta gustatzen zait. Baina hori da erosogo sentitzen ez dela komedian, eta nik usten dere arpegiere ja komediakin lotzen dan zerbait dala. Eta gustatzen zait gaina, jende pilo batek esan dit, zenbat barri inarazi diguzuen batez ere konfinamentuan, ze garrantzitsua izan dan, eta hien zutea ze politia den, ze... Baina adibidez hor, dramakin, aldain humoreakin ebai? Bai. Bai, ez da? Humoreakin, eta komedia daiteke gai guztien inguruan. Nik humorea izan duet bildur gehien ematen diaten gaien inguruan ere, sufrimentu gehien eragin diaten gaien inguruan, eta humorea leike, eta humorea sendagarria da gainera. Beste ikuspuntu bat ematizulako beti. Claro, horre mateu azkenin. Bai, beti, iten desunean beti ere bai kontu zibilibertzean norbaiti mineitin diozun, nola esaten dezun, baina hori azkenean hori jak gainetik kenduin behar dezu, ez da? Zeratik, bestela ezingo zen, ez herri nire. Ezin da, baina eske aurreun oso zaila da. Nik uste epokarik okerrena bizitzen egiala humorea iteko, ze inoiz baino azal finagoa dau. Gero ez dago ofendiditu gehiago dau. Ba, ez da. Bale, guain ingo jauna ja arginen opuntua jarriko jau pixka. Tengo zuna da hemendikan, ostokatea, bale? Ostotxok hemen jarri eta pikatuko dut, ere bai botako jo. Bale. Bale? Bale, hoi zure kontu, eta nahi xarrina honen lomito bakarrik gelditze zait. Eta bueno, bagoaz aurraka, barazkik behitukoen hilabien zemuz dauden, horiek ez dira erreber, ondo inbindagon behar du, baino... Hau nola txekitze dituzutana batea hori? Bale, betu baitu erakutsiko izut, bai. Bueno, zuk zuritu osto guztik, eta gero txikituko deu. Kusiko zu, bolatxo bat ingo deu, gero rarrarrarra erriziteko. Ba, nekin truko bat bazela. Hauek, badi joaz, lasai, eta bitartean jungo gea, arteza okindegira. Ikusiko zu, fokatxa antzeko bat ingo, baina pamitxa bakizu zen? Ez. Ba, pami fokatxa, ikusiko zu zetxukuna. Beitu.
Apa, Joseba, eguerdion zeberiotik. Txufer eta Javi gara, artesak indegitik. Bueno, zu hau ezetan dozu zegoen zara hemen, baina gaur ingo dugu beste ogi mota bat, fokatxa. Artesa proiektua irten zen orain dela 4 urte, biok geunden eraikuntza beharra egiten, ni nengoen ogia egiten asteburutan, pentsau ginduen biok elkartzea eta saiatzea, behortzen beginduen ataratea bizitzametik. Artesanen filosofia da ogi on eta sano bat egitea. Beti erabili doguz urune onak, urune garbiak, aditibo barik, ez bez. Eta orain dela 2 urte, erabaki gindun, ekologikotan sartzea. Bitu, hemen dekozue, guk iten dugun ogi motak. Hasi ginenean bakarrik zan ogie, etxekoa, pamitza, eta integrala, eta gero ja, denboragaz joan gara egiten gero, eta ogi mota gehiago. Neko gu, maspasa eta intzaurrak, espelta, sekale, sekale gariegaz, asiegaz, artoa, eta hasi gara egiten ogi batzuk gluten gabeko ogiek. Gehienetan, eroaten dugu dendatara. Lehengo betiko leputan, hor sartzen direz gehienaz zuriek. Ogaza, pamitza, integrala, eta gero ja, ekologiko dendatan, saltzen direz honek, integralak, jente eskatan dau sekale, honek gluten bako eskatan da hori gehiago, eta gehiena saltzen dugun eta ogaza, baserriko ogiek. Baina esetan dozue gure ogiek, eta onja geratuko zari Javigaz, eta berak erakatziko txoe, zelan iten dan, gure ogi mota bat fokatxa. Aragoaz. Eta hemen daude osagaiak. Orea da ogi zuriko ore bat eta eginda dago atzo, gauez. Kaleko temperaturarekin dago, obradoreko temperaturagaz. Ez dugu erabiltzen kamararik, ez igotzeko eta ez jaisteko temperatura. Eta hemen daude beste osagaiak. Oregano, oliba beltza eta tomate lehorra. Orain hasteko hasiko gara zabaltzen orea eta osagaiak kokatzen gainetik. Fokatza ogitalen bat da, eta gu egiten duguna, ez da igual benetako fokatza, gu deitzen dugu gehiago paminkatza. Da nasketa bat pamitza, baina toke mediterraneo bategaz, bai? Hortik dator oliba, tomate, oregano, olibasko olioa, egiten dugu 60, 80 barikutan eta asteazkenetan. Orain zatituko dugu porzinoak, eta egingo dugu bolak eta kokatuko dugu tablan. Guretzat, arrakasta edo sekretua da, alde batetik osagaiak, kalitate honekoak izan behar, gure kasuan dena ekologikoa da, baina bebai denbora eta lana. Eta hori ematen digu, ogi osasuntzu bat, eta gozo. Gure egur eskola bat da, zua zuzena, sugarra labetik pasatzen da, eta solera da giratorioa. Horrela lortzen dugu, ogia dena batera eta berdina geratzea. Bandeja sartuko dugu karroan, reposoan, eta gero ja prestatuko dugu labean sartzeko. Orain dela urte pare bat, etorri ziren ona 200 eta piko neskamutiko santurtzitik, ogi tailer bat egiten, eta egon ziren egiten pamitzak, eta eramaten zuten herrira bakoitza bere pamitza. Eta oso pozik, bueltatu ziren. 20 minutu ondoren, aterako dugu fokatzak prestatzeko laberako. Bueno, Joseba, hemen daukazu gure fokatza, espero du gustatzea. Hemen daukazu, artesa okindegi ekologikoa, zeberiotik. Agur! Agur! Aupa Txufer eta aupa Javi, ze proiektu txukuna, ze lanearra, eta gaina jendiai osasuntxu ogia erra ematen, ze ona. Egon nintzen beha ekin gaina historiaz abokado zen bertan, beha egin zuten labia, beha egin zuten proiektu. Ze txukunak. Da gaina zian bi tipo, bat genero, besti, eta lagazuten dana, baserri bat hartu eta ogila egiten hasteko. Ostra. Bai, eta jendiei elikatzeko. Bueno, mil esker, jarraitu olera, eta gu jurian jarraitu berko dugu, ezta? Behi da, oia ze txukun dauketen? Oso ondo. Beitu, ni barazki gatea ditut, ogila beitu, Beitu, zetxik gauzak gau. Guantxe egin goitu tostak. Eta hemen imiarazuna beitu zen dizutena truko iteko, holazten bazea txikitzen, pusketa hundi asko iten dira. Hartzen den nik, iten den bolatxo bat, hola, aldezun dana. Eta egiten dezu aurrenengo korti aldezun finena. Txiki. Eta horren ja tirita fina geldituko dira. Eta gero ja beste bi pasara eman, eta berta bota, bale? Bolatxoa. Bueno, eta nik esan bezala ogitxo hauek luzatuko ditut, eta labian sartuko ditugu.
Ni usten dut bat ingo deula, bestela gaur egunek garrapatuko dugu, eta ez dugu denbora emango, bale? Bat jarrikoet, eta gainontzekoak gero ingo ditut. Betu hau, pixkatola eskukin ondo luzatu, eman deuna izia eskentzeko, espeatzeko hemen semola bota pixkat. Bueno, eta esan desun dana gutxi balimada, Aitziber, podcastak eta egiten ibiltze zea, bai. Bai. Bueno, azteko eta behin, esplikatu jendea izertan podcasta, nik ez dakit ondo hauskatu deten. Podcast, bai. Podcast, ondo. Vale. Podcasta da, azken finean, entzuteko egiten dan zerbait, izan liteke nire kasuan fikzio egiten nahi naiz, baina, bueno, podcast klase pilo bat daude. Guk Archipelagoa izeneko podcasta egin dugu. Archipelagoa? Bai. Eta da, fikzio bat, fikzio entzuteko fikzio bat. Bai. Garai baten izaten ziren radionovela edo hoien antzekoa da. Distopia bat, hemendik urte pile bat eta Euskal Herria, bueno, orokorrean mundua nola egongo litzateken ikusiz, hiru olatu erraldoi, hiru tsunami erraldoi pasata gero. Vale. Orduan, Euskal Archipelagoa ezagutzeko aukera daukazue podcast hortan. Ze ona, oso ona. Egia esan, lehenkoan ebain ere izeko pasiatzen zeon, eta esaten, zinekin aiz entzuten da, ez podcast bat aiz entzuten. Ziko, bale, barkatu, ez egin lasai. Eta egia esan, oso entretenigarria dia, geho gauian, horrela juten eta beti irratia jarri berden zehozen interesatez zaizuna, eta bai, gauza bolita da, egia esan. Ni geroz da engantzatuago nago Bai, podcastetara. zuzeuke bai, eta zuzen entzutituzu adibidez. Badaukat asko gustatzen zaitena, Lokatza izena duna. Lokatza? Lokatza podcasta. Eta horri asko, ja oso lotura handia daukate horrekin. Eta gero Naomi Mendizabalen podcasta ere ikaragarri gustatzen zait, ja esaten diot Naomi nire terapeuta bihurtu dela. Bai, Bai. Ze hona, eta ze esateu bere podcastetan? Jo, badanaz hitz egiten du, baina asko sakontzen du, bueno, ez dia beti gai igual psikologikoak, baina bai, asko laguntzen du gure burua ulertzen, gure konportamentuak entenditzen eta empatia pixkat izaten. Bueno, ze garrantzitsua orduan, ez da? Beharrezkoa. Egia esan, empatia, ingutxi dago azken aldian, Ez dakigu zer dan ere, askotan. Hala da. Bueno, hemen ikusi zuen bezala, batzu ja bota bolo horta, guain botako jota olilua eta gatza, eta gero ingo deuna baraskik zuritu, bai? Eta bertatik pasako ditugu. Bueno, hemen trapua bihar denik. Bitu, emango ja zure traputxua? Hau? Bai. Emango izut. Ba, zure palmeragatik. Eta orduan, baitu, hau hemen txutzikoet, eta hartuko eta eskuk lehortzeko. Hau hola ondo aldau? Oso ondo, ezin jobe. Vale. Berta bota, eta geratzen zaizuna da, ja antxua ondo txikitu, eta berta botatzia. Vale, buelta emango jo, nahi basu erabili, vale? Ez que hau hain eskurrupulokin hasiko dela. Bueno, hemen olio pixka botako jot, behitu hau haure, ogilan emateko hola, batzu jerria, olioakin. Nik oso batzuri zalean. Bai, Eunero jatet batzuri. Benetan? Bai. Ona. Nik bai, egila esan, batzui gabe, eta tipula gabe, ez dakiz ezuk aldatuko nun. Eske, tipula eta batzuri gabe, zein leike. Zein leike, hori da, esate ni usteet, asiatiko batei espezia gabe zein tegu. Guk batzui gabe eta tipula gabe, berdin, etxian geldeu. Bueno, eta Aitziber, zure podcasta entzuteko, nola aldeu entzun? Ze plataforma o, nun aldeu, nun topa dezakegu? Archipelagoa podcasta, EITB podcasten entzun dezakezue. Ia lehenengo temporada bat egin deu eta atal guztiak hor daude. Lehenengo temporadako 8 atalak ja entzun gai daude. Orduan, bigarrenak inasteako komendatzen dizuet, lehenengo aia entzun daukitzea. Bestela zapalduitea, edo hobeto da jakitia ez bota esun aurrekotan, ez da? Bai, beharrezkoa da lehenengo entzutea. Vale, eta lehenengo hortan, ze gai jorratzituzu zehazkio aurratu aldezu zerbait hola? Aventura podcast bat da, distopia bat da, baina nire pertsonaia, Jare, izeneko pertsonaia, murgiltzen da distopia hortan, nik hasieran gidoia irakurri nuen esan hon, hau da gauza bat guztiz irreala, sortatzen zitzaidan. Eta konfesatu behar dut podcasta entzun detenean, izugarri, sinisgarria eta gertakera bat benetan bizi izan daitekeena iruditu zitzaidala. Osea, zuk entzun da gero, zuk esan dakoa, orduan gehiago sinestu izan zen esan dezu? Bai, nik esan dakoa, nik nire hautsa bakarrik grabatu nun, Eneko Sagardoi dago baitare aktore bezala, Sarakoza, Ranartzu Bazua,
Clara Badiola, nik ahotsa entzun da bakarrik informazio gutxi neukan. Gerora egin duen lana postprodukzioan eta edizioan izan da ikaragarria. Osea, gelditu naiz benetan harrituta. Nola ikusi daitekeen paisaje bat begiekin ikusi gabe. Entzun da bakarrik. Egia zan, ja, gogua sartu zait, zirrara sartu zait entzuteko. Entzun guztatu zaizu. Bai, entzungo dut. Bueno, ze musuaz, Ondo hain naiz. Barazi garbitzen hain naiz, ja hemen dazkau zurituta, Albertine bakarrik gelditzen zait, xatik dingo pixka dago etxetik, gaurko errezeta bukatzeko, gero gainuntzekoa bukatuko dugu. Vale. Oso ondo, aizea? Ze ondo. Oso ondo. Azkenen ikasita da nengoet hemen, Joseba. Seguru baiet, seguru baiet. Zu seguru ez bait bazenekila, baina bueno. Ni nahiet beste baten etorri eta palmerakin zukin. Palmerak nerekin? Mesede. Bale. Pizka treskantza izatea, aurreko baten hemen hasi ginen ere bai, Ainhoa Etxeberria etorri zanean, jarri zuen beak gauza bat, kroasanak nahi zitulain. Buah. Eta etorri zan, eta ingen ditun. Osa, que zuk urrengoan esan. Palmera. Ez den nahi beste masa bat, nahi palmerak, vale. Ia ditut boloban, eta la escalivada tu, Joseba. La escalivada yo la haré de gusto, pero la siguiente las palmeras, por favor. Molt ba. Oso ondo. Bueno, eta, orduan gozo salia zea bai, ose? Bai. Berez gazizalea naiz gehiago, baina gozoa hola gauza konkretu batek pastelak eta hola etzizkita asko usatzen, baina palmera kontu eta hola... Palmera ze salia ze, txokolate beltza, txurigia, danak. esneduna... Bera, ni zure palmerak uste juten naizenen, esate jo, tuparbare hau... Tuparbare hau osuan aeteran mania. Normala, txokolate dune, txokolate beltza, txokolate txuri, dana. Dana, ai ama. Egia esan, arrakasta askoak. Egia esan betu gauzat esango zute, palmerak iten itun tal bastante. Baina iten nun bakarrika normala eta multizera dana. Hasi nintzen, txokolatiak inbainatzen, eta izan da, esateana, arrakastak itzela izan zen. Txokolatekin jarri eta eskila zen oso goxo dago. Eta gaina batzuk, hori, esneduna, beste txurilla, bestiak beltza, danetikan. Bueno, hemen ja, behitu, nik 3 barazkik garbituta dazkat. Hauek gero garbituko ditugu. Hore bat, indadakau, eta ingo deuna da hemen, ogi hau, ez dugu utzi ber guztiz bukatzen. Behitu nola idan, ja, erdi indadao, eta ingo deuna da, prekosinatu, esatean bezala, ogia prekosinatua, guain, pasako jau berudurak, jarriko dio sardina, eta azkenengo 3 minutuak bukatuko daiten osagaiekin gainean, bale? Beitu, hau ja honean astuko etez? Beitu, ja dao, prekosinatua. Ja, pixatin da, ingo deuna da guain, osagaia gainean jarri, eta labia bota. Horin beharrezuna da, horrea bota, gainuntzekoak inaztu, eta botako jozu. Olitxua, dastatu ingo jozu, eta gatza pixka bihar badio botako jo, bale? Karreko zure bai bazpara. Baina ni uste gantxua dazkanez, ez du lagatzikan biharko. Eta hemen ingo deuna da guain, behitu. Prestatu dugu hemen, baratzuri herria, olituak eta ospina bota dio gonea. Bale, Aitziber? Bale. Gio zango jazu ez dizuz esplikatuta? Bai, hola nago. Eta guain hemen, behitu, hemen dikan pasa, horrela bilduri gabe. Bale. Eta hemen jarri. Ze ona. Aurrena, piperra. Gero, alberginia. Gero tipula hori ingoet, bitan. Oain, tipula, hola, batzu ja hartzen pixkat, Ze ona, Arra itxurazen edan da, Piper berde pixkat, eta gainontzekoa berrizetana, bale? Bale, honik gatza eta olioa esan dezu, ez? Hori bai, gatza bihar badu, dastatu aurrena olioa bota bildurri gabe, hola, putzu binagreta bezala inbiar dugu. Eta gero berbau, botako jogu gehiago. Bale, mira, bargina, illa zen hau hartuta, aura sartzeko mugun dago. Ontxe garriko jogu horrela, beste piperre bai. Bueno, eta indituzun papel guztitatik zenela gaizu arrasto bat, hola, ni badakit, bueno, nik egin ezautu nizun, teieria nahiakin ateatze zinean, eta hor ateatze zen eskatxa bat, hor... Gorane. Goran, separre botatzen. Separre botatzen. Oidane favorikoa. Bai, Bai. Egile esan faltan botatzen dituzu olako gauzak batzutan, ez da? Bai. Igual gauza oso serio egin behar dituzu nian da, Bai. Eta hor bereziki ondo pasaten un gaina, osake bai. Oso ondo. Bueno, hemen azkenengo barazkitxo jarrikoet. Beste tipula, hartu beste tipula, tipula nahi nun pixkak egotia. Hau esek ere sartuko ditut, ai, ama, jarrain dugu gilazan, Eta hemen alberginia. Hola, nahiko olio gehiago. Pixka gehiago, bota bildurri gabe, behitu, hemen goizutau. Eta goiotazu, txorrota da bat, bale? Hemen ingo deuna da guain, sardina gainen jarri, eta esan dizutena, Hau guain, ingo dugu, sua tope jo, bueno, sua, labia kasu hontan, eta ingo dugu labea sartu,
Eta ateratzeakoan, Aitziber egin du vinagreta bota, Hau bota. eta dastatzea. Eta hau probatu inbartetu baina, Eta esan dizuten egun dago. Hoi dastatu, aber oso, aber gatza pixka berdeun. baina hola, dana batea, kutxeran? Bai, geho kutsara berriro esartu bertara, bale? Baleko aldao. Ona, gatza behar aldo. Ez, bale, oso ondo. Ba, orduan, ingo deu. Hau, laben sartu, oi, plaka bero dao. Laben sartuko deu. Garbituko deu dana, eta gero, vinagreta bota gainea, eta bukatu deu gaurko historia. Bai, Hau joa. gehiago inbartet. 200 igo dut, Kaina eukitzeko, hola 20 ingoa tostatu, eta arraia bukatu. Bale? Bale. Guantxe gatoz. Bueno, hau listo da, sardina bentsa listo egongo dira, Zertik egon da 3 minutu, eta behitu sardina 6 txura. Zeuna. Egia esan, behitu nik ogilei pixkak edo ingo nion, baina hori lehen nuen behar da, bestela guen uste badago ogilein arte guztiz, sardinak tieso, egatuko zaizkio. vale. Baina, bueno, oso ondo da, jendiek hola ogilare gutxin da gustatzen zaiota. Holako kuantzako, gaurkua, bikain. Ateako, behitu ze tostain daune. Oi, ama, ateako alda oso ikan hemen. Bai. Goxuena eta goxuena falta zaigu. Zukindako vinagreta. Goxuena. Hartuko etemen goiaratxo bat. Bale. Baka hor, baina hori Baina hau gastatu gara bilenik bilezu. probatzeko bai. Oso ondo. Beitu, Zeharra. Gauza harra. Botako dio gau gainetikan. Horrela, Ni uste, olio gehiagik gabe, hobeto generua, ez da? Hoi gehiagik gabe eritu zaizu. Oso ona. Eundoko pintxia, eundoko gonbidatua, eta Aitziber urrengoan etorri zaizte proiektu gutxiokin, lasa, pato, bi, Gauza asko daude itzeitzeko bestela eta, ez? Estresa hoiten geha. Bai, beste saio bat osua eukiko genuen, beteko genune bai. Eta guain kurruskari bezala, bota gehiago tipula, horrela eta hasteko eta behin eman bostekua. Eskerrik asko menizateatik, eskerrik asko guri parrearazteatik behin baino gehiagotan, eta jarraitu horrela, goxatu erazten dana. Baita zueke. Bueno, besarka hondi bat, eta biarrate lagunak.